Bueno, ilusio handiko fitxaketa, niretako personalki. Burutan beti izan dut Bidasoa nahitzeko gogo hori. Eta, bueno, haietu da momentua. Fizikoki ongi nago, hori burutan nun Bidasoa nahitzeko egite responsabilidade handiko kluba dela. Kluba handia da niretako, hemen gure zonaldeko jendia gauniz matxe dugu Bidasoa. Eta ongi haietu nahi nun, eta horregatik fizikoki ongi ikusten du nire burua. Urte bat aitzeko, eta hori pixko bat borobiltzeko ilusio handia. Bueno, espero ni azken urtetan kirola bizitzen dut, honitz eguneroko bizia, eta horrela gustatzen zait, egunero nire mailan eman nahi dut, gustatzen zait honitz entrenatzea, eta Bidasoa baditu helburu haunitzeko kluba da, eta hortan lagundu nahi dut klubari, hor punta segitu eta Europa mailan ere gerra ematen. Zalentzako, sentitzen alduten, nik sentitzen dutena momentu honetan, ilusio hori eta batera haunitz disfrutatzen dugun hortalekun.